Apa denoi, debrodia txizketan, eta hemen gea beste zozketatekin, maiatzeko zozketa, pixka berandutu egin da, baina, hemen izango da, lasai zozketa betzea eta geratuko ta. Eta, pixkat beti bezalak bazkidena azalduko izutet, bazkide egiteko 10 euro ordaintzen dituzu, eta urteeterako bazkidezea gimera untzian. Honekin gure proiektuari bultzada ematen laguntzen diozu. Eta, hainbat abantaia dauzka bazkide izatea, goritako bat da, adibidez, hilero urtebete horretan 12 zozketatan parte hartuko duzula, automatikoki, bideo-joko batena. Zozketa egiten da, eta irabaziz gero, zure zenbakia tokaz gero, jolas zerrenda pasatzen da, ordenailuko jolasak izaten dianak, eta zerrenda horretatik gustukoren baldin bagoazu, esan eta zuretzata. Zerrenda horretan ez balitzake ongo gustokorik, orduan 20 euroko limitea jartzen dugu, jolas bat aukeratzeko zeuk. 20 euroko prezioa balio du kei horrietan, beraz hori zeuk ikusi behar duzu. Eta hori alde batetik, beste alde batetik abantaiak, Minecraft zerbitzanean adibidez BIP izara dauka, bazkide guztiak, hau da, skin eta kosmetiko berezi dauzkate, zerbitzarian prioritatea daukate sartzeko. Eta etorkizunean beste gehiago gauzak egitea pentsatzen ditugu bazkidentzat. Eta, besterik gabe hoixi da, honetako parte hartzaileak ikuste dituzuten bazkide hauek dira, sari bat, beti bezala. Eta, sorterik onena opari izuet guztioi, eta eman orden irabazlea. 37. bazkidea da irabazlea, zorionak hemendik, zurekin jarriko gara kontaktuan, bidalko dizugu jola zerrenda, lehen esan bezala, eta zeuk aukeratuko dezu, zerrenda horretatik zein da dezu. Eta besterik gabe, urrengo zozketa ekaineko izango da, orduan ikusiko gea. Ale, agur!